Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about Namaste, Nagore eta e.bikote zoragarriari. Gaur gauza txiki edo labur batez hitz egitera gatoz. Bai. Eta txikitasunak edo moztasun horrek besteen begiradan sortzen alduenaz, eta haren jatorriaz, eta lako gauzez. Mini gona. Hori da. Ez, udako edizioan gaudenez, udako, ez? Udarako. Bai, azkenean urte osoran erabila diteken, ez? Bai. Prenda da, baino udan hobeto, ez? Bai, nik uste diet. Bai, eta zuk esan dezun bezala, minigonak konotazio asko dauzka, misoginoak, gehien bat, baina minigona emakume batek asmatu zuen. Gainera, azken boladan berriro entzun da bere izena, hil egin delako, Mary Quant, minigonaren sortzailea, apiril honetan hilda, 83 urte zituela, eta esan bezala, 75ean sortu zuen, baina urte berean, bertan beste diseinatzaile batek, André Cuges izenekoak, egin zuen nolabait garatu, modernizatu, hau da, sortu, Quantek sortu zuen, eta nolabait ere literalki Cugesek egin zuena zen modan jarri, modan, ez, modan munduan Zabalpena eman, ez? Eta horregatik, biak jotzen dira, ez, minigonaren sortzailetzat, eta, bueno, aldarrikatu behar da, minigona, prenda fresko eta erosoa da, ez? Eta bi diseinatzaile hauek hori zetuen helburua, ez? Emakumeen erosotasunerako, eta ez, sortu zuten eta garatu zuten minigona, eta ez gizonezkoen begiradarako. Buelteu dire eskotiek eta buelteu da bekatu sasoiek gabal zerueri begire da zure marradun minigonie abaitu da inunien triste bizi beharra edo maite ziri mirize eguzkizeriatiek zabaldu egingo benzola zabaldu eta kuku egin Gizonezkoen begirada eta gatibu. Zertaz eginen, Mary Quant, ez da? Bai. Gaina, hori, Mary Quant hilberri duenez, ez? Pues, berari buruz hitz genezake, ez? Minigonaren aitzakian, baina ez, beste sortzaileari buruz hitz egingo dugu, André Cugesi buruz, eta galdetuko zuen olatan, ez? Kenduko diogu meritua edo merituaren zati bat behintzat emakume batik, gizonezko bati emateko. Jatorria, astalaren kolorea... Ez. Jatorria. Bai, RH-a. Guri alda. Bai, Euskalduna zen, Cuges, edo Euskaraduna behintzat. Hala? Berez jaio ez, berez Pauen jaio zen, 1923an, eta esan behar da, duela gutxi hiltzela, 2016an, eta berak ere 83 urte zituen, ez dakiz lotura dagon, minigona asmatu, eta... Kuanto esela? Bai. Eta, bueno, kontua da, txikitan Nafarroa bera joan zela bizitzera, eta ia esan, jatorri euskaldunari buruzko referentziarik ez da erresa topatzen, interneten eta nik topatu dut etxe hontako hemerotekan, argian, bai. Baitu gura hemeroteka. Bai, argian ez, barkatu zeruko argian, oraindikan lurreratu gabe zegoen etxe. Ari ginen hor, ja, lurrari begira. Espaziontzia zen oraindikan. Kontua da, edortak hortadik, hori ez, arte kritikaria, irakasle, apaiza ere bada, Donostiako Elizbarrutiko museoaren zuzendaria ere bada, eta ark egin zion, zeruko argian, elkarrizketa, 1974an. Apaiza minigonari buruzko... Bai. Ez?
Bueno, ondo, abia puntua polita da. Bai, da oso nire irakasla izan zen, fakultatean eta bai, oroimen ona daukat. Bueno. Bai, kontua da, ba hori ez, edortak hortadik ala horrela aurkeztu zuen diseinatzailea. Andre Kugeix, Nafarroa beherekoa da. Espainolez ederki mintzatzen da, eta euskeraz behar denean ez da gibel gelditzen. Behar denean hori, ez dakit. Ja. Bai. Alabari izen euskalduna ezarri dio, pilotan ere egin ohi du. Importantea. Joder, ba hoxe. Erderaz primeran mintzatzen da. Batzutan euskeraz. Alabari euskarazko izena pilotan aritzen da, eta ziur gaur egun beziri balego furgoneta bat izango zuela udan Pirinioetara joteko. Bai. Hori ez bada euskalduna? Hori da. Zein da ba? Bai, uste pauen jaio zela, hori, euskaldunak nahi dugun tokian jaiotzen gara dako, ez? Hori, pizka bilbokoa bat zan, bai. Bai. Kontua da, lotura ikusten dugu bezala Ipar Euskal Herriarekin izan arren, iruditzen zaitel hegoaldean ezagunagoa dela, bere lana orokorrean izan baino, konkretuki bere lan bat, bere obra bat. Eta da, gogoratuko duzue, 1978an uste izan zela, Eurovision Masielek irabazi zuela, ez? Espainiako ordezkariak, Lalarekin, bai. Eta irudia ikusten baldin baduzue, minigona ez minisoineko bazeraman, mitikoa. Ba hori Kugeixena da. Beitu, Euskal Herriare garaipen universal hortan presente izan zen. Hori da. Ez zioten utzi Serrati katalanez kantatzen abestia, baina euskaldun batek diseinatutako soinekoa zegoen. Hor geratzen da. Bai. Beste euskaldun baten ikasle izan zen, ez? Balentziagaren ikasle aritu zen, eta gero bere enpresa propioa sortu zuen, eta esan bezala, ez? Merikuantekin bezala minigoraren sortzailetzat joi da, eta baina hortaz gain, adibidez itxura metalikoko egunak eta plastikoak eta horrelakoak erabiltzen hasi zen. Hortan adibidez aitzindaria izan zen eta beste euskaldun batek pixka bat jarraitu zuen lehorro hortatik, Paco Raban. Hori ere gure aldeu. Hori pasaitarra da. Jos. Francisco Rabaneda. Eski dena dira. Gure. Bai. Dios. Bai. Dena estilo daukagun, Bai. Paco Raban, utzi nau katakroker, hori ere Euskal Herritarra dela. Bai. Vale. Berez abizena Rabaneda da. Ja, bueno. Pixka frantzestua eta ez, findua. Raban. Bai. Baita ere, forma geometrikoa eta erosoak, ez? Eta azkenean dia diseinu batzuk, ez, 60 urtetan, ez direnak zarkitua geratu. Kontua hori, gaztentzako, edo hobeto esan da, emakume gaztentzako baino, emakume aktiboentzako erropa erosoa egin zuen, ez? Eta bera jakitun zen, azkenean goi mailako joskintzako bezero nagusiak zirala aristokraziako emakume, ez? Sedentarioagoak esan dezago. Alperrak. Hori da. Eta orduan, ez dakit, Chanel, Dior, Balenciaga, ez? Hoien izenik, ez? Eta osperik ez zuen lortu. Baina bere asmoa, berak esate zuen ezan, goi joskintza demokratizatzea, ez? Eta horre, egintzuna zen, ekoizpen eta banaketa kostuak murriztu, eta pixka bat, ez, hori, asekibleagoak edo egin bere prendak. Joder, munduko langeria altza eta txukun jantzi zaitez. Bai. Komunista algenuen ba? Berak esate zuen, borroka eta lan egiten duten izpiritu gazteko emaztekiak jazten ditut. Besterik ez. Apala. Topez egon, Bai. Eta horregatik goi joskintza pixka bat albor batera utzi eta preta-porter, bildumak egin zituen, eta emakumezkontzako kirolarropa eroso eta funtzionala diseinatzen lehena izan zen. Bilduma oso bat egin zuen, pixka bat hori, kirolerropa teknikoa egiteko emakumeentzat. Bai, ez pirin joateko, baizik eta kirola egitera bazoaz, kirola egiteko. Azkenean minigona ere hortarako sortu zen, fresko eta eroso juteko, ez honekin berdin, ez? Esan dugu erropa eroso eta funtzionala, baina koloretsua. Puntutxo bat, esan bazun diseinatze den aldetik. Hori da, bere hitzetan, loreekin mintzatzea zait gustatzen. Lore grisik ez baitago. Koloredunak dira. Nik egin jantziak ere alaxe izan daitezela nahi dut. Mundu alaiego bat egin nahi nuke. Ez polita. Bai. Eta adibidez asko erabiltzen gorria,
mitxoleta edo amapola gorria askotan erabiltzen zuen, eta oraindik ere kolore gorri berezi horri guix kugeix edo, ez? Kugeix gorria esaten zaio. Kolore bat izatea, bada ez? Zure izenean bai. Lorpenen bat, ez? Bai, baina bestela esan dugunez, salbuespen hortaz aparte, ez? Eta gaina guix kugeix erabiltzen da, baina eguneroko konversazioan sartzeko ez da oso egokia. Ez astensorean, zuazela. Baina, bueno, egia da, bere izena ez zegula geratu, ez? Zuek etzen duten ezagutzen, ez? Orain arte. Berak uste ez zegoela oso kezkatuta horrekin, eta bere beste hitz batzuk irakurriko izkizuet. Ilargiko nekazari bat nauzu. Beti nere irudimenean aztarrika ari naiz. Ez zait besteen eritzia axola. Milioika urtetan dabil mundua itzulika. Bizitza bat ez da ezer asko. Jendea joan egiten da. Ez dakita paisaren, espaiz elkarrizketatzaiaren eskuare baute dagoen hor, baina diseinatzaren jarioare sakoneta zan, Bai, baina gezurrik ez du esan, Ez, hilko garela. Joango garela bintzat. Joan. Bai. Claro, bueno, agian federuna ere bazan. Ez dakigu. Ja. Eta gu ere joango gara. Bai. Joango gara hilabete ez? Bai, oporretan. Bikain. Eta irailaren hasieran berriro hori da. Elkar entzungo dugu. Ondo bizi, eta kresma asko eman elkarri. Eta gu ere, Terminator bezala, itzuli ingo gara. Hori da, eta kremarena ondo baino baimenarekin beti, Noski. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.